Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Tipuleta purea eta tipuleta prestatu behar dugu, eta erabili beharrean tipul normalak, tipuletak erabili behar dugu, orduen ikusiko duzue zenolako plater gozoa eta diferentzia egin behar dugu gaurkoan. Udaberriko baratzea. Nekazaritza produkzioan, baliabide naturalen kudaketan eta kontsumitzaileen joeran, praktika jasangarriak hartzea sustatzeko beharrezkoa da berbideratzea nekazaritza eta landa garapen politikak. Prestatu behar dugu tipuleta purea eta tipuleta. Orduen, beharko dugu, irabiliko dugu berdea eta txuria, bai? Eta jarriko dugu frijitzen. Eta gero gosten. Bale, listo. Hau utziko dugu geroko, egosteko. Orain, olioarekin jarriko dugu suan. Zuestitzen, bai? Iztertian, jarriko dugu tipul bat egosten. Kaka dituko dugu. Oregano pixka bat. Xarbota barra balime duzu edo erzena zerrautxean, ibezala.
eta limoi erdiaren zuku ere bai. Horrela. Frijitu dugu pixka gure tipuleta eta orain botako diogu salda. Eta horrela utziko dugu egosten. Bueno, hemen dugu gure tipula egozie, atrako duguna, atrako dugu, horrela. Ura irabiliko dugu saldari gehitzeko agian. Horren, egin duguna da. Horren horrela, eta hau, erdi hau egingo duguna da, zartainatik pasatu. Kolore pixka bat emateko hemen azalei, bai? Zuan paratzen dugu zartaina, bateri oli hori gabe, eta egingo duguna da ikusten duten bezala, kolore hartzen duen bazterretan. Vale. Eta orain pasatuko dugu gure tipul krema irabiatuko dugu. Listo. Eta orain plater bat eske noa, bale? Nahiko ongi gelditu zaigu, sobera idorra gelditzen bada, iten aldugune da probestu. Egosi dugun ure, tipul erosi dugun uroi, probesten aldugu emateko, edola ere emango dio xarbota eta oreganoren zaporea. Horrela, gainetik botako diogu egosi dugun tipule. Eta orain bertze gize duguna ere bai. Beraz, listo gure platera.
Hona hemen gure tipuleta purea eta tipuleta. Ohartu zareten bezala, errezetan ez dugu garatzarik erabili ikasi, orduen lortu dugu plater bat fina, diferentia eta gozoa. Tipuleta purea prestatzeko osagaiak. 800 gramo tipuleta zuri eta berde. 150 mililitro salda. 3 koilarakada olio. Tipuleta prestatzeko osagaiak. 2 tipuleta. 125 mililitro ur. Limoi erdi baten ura. Gatza. Koilarakada erdi bat oregano. Koilarakada erdi bat xarbot.